Euskal Herria bildu lehen bezala orain ere eta gero izango da akordioetarako tokia. Herri hau merezi duen askatasunera eramateko akordiotarako tokia. Hori eukizazue argi eta ez gaitzatela nasi momentu bakar batean ere. Eta egoaz hitz egiten digutenean, nola ez dugu ba egorik izango, herri honen askatasunan nahi bali madugu. Nola ez dugu egorik izango, herri honetan etxi ez padugu. Nola ez dugu egorik izango, gure gurasoek, gure aitona monek, etxi ez eta herri hau dagon toki honetara ekarri baldin badute. Ego horri, atxe bat erantziko diogu aurrean, eta egal egiteko moduko Euskal Herria bildu antolatuko dugu. Askatasun erantz, egan egiteko moduko Euskal Herria bildu da antolatuko duguna. Eta horretan, ari gara. Arro egon biozuela eta arro egon mesedez udaletan, batzarnagusietan, parlamentetan, parlamentuetan, kalien, lanien, zabizien guztizok, e, beste kontu batzuetarako ez, baina uste dut horretarako hau esateko legitimidadie badeketela, baina horregaitik eldu barri bat nazelako eta kanpotik ikusi zendotelako indozuen lana. Eta hoin gainera, e, barruti behikusten abien. Uste dut Euskal Herriko jente deserozuek, jente inkomoduek, feministek, kastiek, pensiodunek, langileek, Le que e h Somos un país hecho de rebeldía, probablemente de una rebeldía parecida a la que un 25 de abril hizo que los portugueses entonasen el gran la Vila Morena y señalaran aquello de que el pueblo es el que más ordena. Y tenemos el paso firme y decidido, y sobre todo, y creo que hoy más que ayer, un proyecto claro. Konbentzituta gaudelako EH Bilduk ez duela askok nahiko luketen harren, EH Bilduk ez duela bere goia jo eta EH Bildu barruan eta EH Bildu barruan oraindik ere ez dagoen indarrasko daukagula askatzeko eta potentzialidade hori guztia herritarren mesedetan jartzeko. zergaitik egiten du EH Bildu prozesu hau? Zergaitik behar dugu egokitu gure instrumentoa, gure tresna, gure antolakuntza, gure ideia, gure proiektuak. Berriz ere aukera lehio bat ireki zaiolako herri honi. Eta hau ezin da desaprobetsatu. Eta hau egin behar da aman komunean. Hau egin behar da pluraltasuna gordez. Hau egin behar da indarra geituz. Hau egin behar da apaltasunez herriari zerbitzatuz eta herria beti ere iparro ratz bezala edukiz.